Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Muntekoan, bildoski bolak azenario salsakin prestatu behar dugu, beti ohituta gaude, bildoskia beti bezala erreta jatea, txilindronan, baina gaur modu diferente batean prestatu behar dugu. Landa paisaia hein handi batean berezko nekazaritza jardueraren lurraldea adierazpena da. Nekazaritzako edozein aldaketak eragina izan dezake paisaian. Egin behar ditugu, bildoski bolak azenario salsa. Hortarako, behar dugu ogia, xerra bixerra, arroltze bat, azenario, tipulerdie, gatza, azafran pixka bat, haragi xiatua, eta gero salda, eta gero, frigituko dugun bolak ditugu frigitu irinekin pasatuta, eta olioa. Orden, hasiko gara, xiatuko dugu arroltzea, ogiarekin, papilla bat inartio. Luego, ongi bustite, ogie, arroltzeakin. Hori da, horren gituko dugu haragia. Latza, azafran hebra batzuk, horrela, pizka bat. Hasiko dugu ongi, eta hau behin hasizkero 30 minuto dela utziko dugu hozkailuan.
bezala, orain sartuko dugu hau xebera hozkailon. Eta lehen bitartean, prestatu behar dugu gure zenario salsa. Horren, zenario bat, tipul argi bet, siatuko dugu txiki-txikia. Orain, tipul erdia ere bat. Orain, suan jarriko dugu potxatzen inartia. Pixka bat jarriko dugu. Lehenik igual frituko dugu pixka bat zenarioa. Gogorrago delakoz. Eta gero hasten denean pixka bat egiten ordeinatik. Egiten dugu tipule. Gatza. Bueno, pues orain ja, salda egituko dugu. Eta utziko dugu negoziazio. Eta biztartean, egiten den biztartean gure salsa, egin dugun ere dira gure bolak, albondigak, egin. Hozkailutik atera dugu ja gure masa, eta orain bolitak egingo dugu frijitzeko.
horrexen. Orain, frigituko dugu gure albondia. Bueno, orain frigitu behar dugu. Zugu txikiko sobera denbora. Rapatugu, eta jarriko dugu paper batean, gasa sobrantia zurtatzeko. Salsaia dagoeneko preso goinde. Bai? Orain gerrinduko dugu dena, eta jarriko dugu berriz zuan, eta hemen utziko dugu bertze minuto bat, gure albondigak salsan. Bai? Orain gerrinduko dugu. Gure salsa, probatu behar dugu, gaza pixko bat zaio. Eta, egan bezala, minuto bat utziko dugu albondiga salsa. Vale. Pues este plater ederra, eta azte emaitza polita. Esneko bildoizkiaren 100 gramok 170 miligramo fosforo du. Fosforoa, kaltzioarekin batera, hezurreko mineralen osagai esentziala da. Alzenekien baztanen 30.000 bildots sortzen direla urtean? Hemen dugu bildoski bolak kazenario salsan. Ze plater goxoa, suabia eta erresa egiteko, eta gainera bertze modu bat bildoski jateko. Egiten alduzue haunitz eta kongelatu eta bertzegunen batean atera eta berriz ere zure familiei edo zure lagunei pixka bat harrituta utzi gastatzerakoan. Bildoski bolak azenario saltsarekin. Osagaiak:
250 gramo esneko bildoizki xeatu. Arroltze txiki bat, ogi xerra bat, tipula erdi bat, azenario bat, olioa, gatza, piperbeltza, azafrai izpiak, 125 mililitro salda.